Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko gure bigarren zuzen eta artez saio honetara. Gasteizko Ika Euskaltegiak bertako ikasleoi eskaintzen dizkizuen saio bereziak dira, C1 mailatakoak eta B2 mailatakoak. Zaudete hemen, teorian, bestelako mailen bat sartu bazaigu, ez zaigu askorik ajola, baina zuentzat eta berez saioa. Saio honen helburua dakizuen moduan, azterketetako testuak, oraingoz behintzat, ondo egiteko bide edo laguntza ematea da, bai? Badakigu eskoletan, klaseetan jasotzen dituzura horrelakoak, baina, xeheago edo landu nahiko genukeen halako zerbait, eta horrexegatik hasi gara hauek eskaintzen. Horrek noski, ez du esan nahi, azterketak direnik helburu bakarra, bai? Eta azterketak lortzeko ere, halako saioak bakarrik direnik prestatzeko modu bakarra, noski? Etxean egindako lanak eta norberak euskaraz irakurritakoak edo bizitakoak edo erabilitakoak lagunduko du batez ere, azterketarako emaitza onak lortzen. Baina, luzamendu gehiagotan ez gara sartuko, ez gara youtuber horiek bezala lehenbizi aurkezpenetan gehiegi luzatuko, eta has gaitezen gaurko gaiari heltzen. Gaurko gaia iritzi artikulua da. Gaurkoan iritzi artikuluei buruz hitz egingo dizuegu. Azterketetan, izan abeko azterketak, izan ibapeko azterketak, edo beste, hainbat azterketatan, beti iritzi artikuluak edo gutunak izan ohi dira, modu askotakoak izaten dira, bai? Eta, guk bi saiotan, gaurko saioa eta hemendik tarte batera egingo dugun saioan, horiei buruz hitz egiteko asmoa dugu. Gaurkoan iritzi artikuluak hartuko ditugu aipagai, eta iritzi artikuluen inguruan, hainbat kontu aipatuko ditugu. Ez gehiegi, bestela ordubetetik gorako saioa egingo genuke eta hori ez dugu nahi. Ordu laurden inguruko saioa egingo dugu gaurkoan eta gero zuek galderaren bat bazenute horren inguruan erantzuten saiatuko naiz. Galderak egiteko ahaztu horretik, YouTubek bertan badu chat bat, chat horretan egin beharko dituzu zuen galderak eta nik hortik irakurrita jaso ahal izango ditut zuen galderak, zuen berri hortik jasoko dut. Az gaitezen beraz, iritzi artikuluekin. Iritzi artikuluetan zer da importantea? Iritzia eman behar da. Ez dakizue zenbat iritzi artikulu jasotzen ditugun, edo ustezko iritzi artikulu, iritzia ematen ez dutenak. Hori berez, ez da ona. Txarra da, esan nahi dut. Hori ez palu izango, azterketa horrek edo idazlan horrek ez luke helburua beteko. Zer egin behar da, gainera, iritzi bat ematea komeni, bai? Hau da, tesi nagusi bat izatea komeni da. Hasieran, amaieran, bietan, guk nahi duguna. Normalean, hasieran ematen da tesi bat eta amaieran reafirmatzen da, edo amaieran ematen da eta aurretik argumentuak ematen dira, modu asko egon daitezke horretarako. Hor, ez dago eskola bakar bat ere, eta bietako batean edo bietan eman da, arazorik ez legoke, baina iritzi bat egon behar du. Nagusia, nabarmena. Bigarren mailako ideiak ere, noski, baina bigarren mailako horiek diskriminatu egin beharko ditugu. Gero ikusiko dugu adibide bat, nola diskriminatu ezagatik arazoak sor daitezkeen. Bai? Esan dakoa. Iritzia eman behar da iritzi artikulua izango baldin bada. Gero badaude egitura batzuk, eredu batzuk, bai? Nahiko estandarrak direnak, baina, egia esan egitura mota asko daude, iritzi adina mota egon daitezke, eta ez dago zertan egitura bat jarraitu, eredu bat jarraitu, iritzi artikulu txukun bat egiteko. Baina, azterketa batean, denbora kontra dugula, hobe egitura finko batzuetan entrenatuta egotea. Eta, geuk, gaurko saioan, asmo horrekin jokatuko dugu eta horrexegatik eskainiko dizkizuegu bi egitura edo eredu mota. Arrazoiak, ondorioak, konponbideak edo zergatia ondorioak, konponbidea nahi duzuen bezala deitu eta alde onak, alde txarrak. Bi egitura mota dira horiek Euskaltegian maiz landu dituzuenak. Zuetako askok edo denok, espero dut, dagoeneko
aurretik eman genizuen Classroomeko tutoriale horretan sartu zarete eta ikusi ahal izan dituzue 3 idazlan. 3 horietako bik betetzen dute, batak arrazoiak ondorioak konponbidea eta besteak alde onak eta alde txarrak. 3. batek ere arrazoiak ondorioak konponbideak egiten du, baina gero ikusiko dugun moduan, ez da idazlanik onena edo ez du betetzen helburua. Has gaitezen lehenbizi idazlan honekin. Espero dut irakurtzeko aukera izan duzuela eta irakurtzeko aukerarik ez baduzue, hartxe duzue, hemen baino hobeto ikusiko duzue ziur aski, Classroomen idazlana bera. Zinema gaur du izena. Zinemaren inguruan gogoeta egitera deitzen zuen, garai hartan ega zeneko gai hark. Idazlana idaztera zijoan Josu Erkiaga honek, portzierto gogoratu behar dugu, idazlan hauek Elkar argitaletxearen ega azterketa gainditzeko liburutik hartu ditugula, bada ezpadere iturria aipatzea komeni eta euren lana dela kontuan hartu behar dugu. Josu Erkiaga honek egitura hau eman zion idazlan honi. Hasieran arazo bat planteatu zuen, Eta hemen, zinema ez dabil bere egunik onenetan honekin hasi zen, lehenengo esaldiarekin hasi zen gainera, Eta hasten da esaten, Bilbon Mikeldiak zeudela, Ideales zeudela, ez dakit zer zeudela, presentzia handia zuten, baina gaur egun, halakorik ez daukatela. Orduan, 2. paragrafoan zer egiten du? Arrazoiak ematen ditu, zergatik ez dagoen ondo esaten du. Esaten du, arrazoiak ugariak direla. Lehenengo eta behin, esan beharra dago, zinema kompetentzia handia duela. Gero horrez gain ez dakit zer, gero zoritxarrez ez dakit nola. 2. ondorioak ematen hasten da. Esaten du, ondorioak nabariak dira. Hau da, arazo horrek ze ondorio ekarri dituen. Iaz milaka eta milaka ikasle gutxiago joan zirela. Horren ondorioz, herrietako zinema aretoak zarratzen ari direla, ixten ari direla. Eta gero, badago industriak berak dituen arazoak ere, badaude. Claro, horrek ze konponbide izan ditzake, zer egin horren aurrean, berak dio, ez zaio askorik bururatzen kasu honetan idazleari, Baina, hainbat, komentu aipatzen du, Europaren diru laguntza, gobernuak, ez dakiz zer, halako xe gauzak. Hau da, arrazoiak, ondorioak, konponbideak. Eta amaieran, berez ere, tesia birformulatzen du, zinemara bere ikuspuntutik hitz egiten du, eta arazoa birformulatzen du. Alegia, eskema hauxe egiten du. Hau da, esan dezagun, testuaren bizkarrezurra. Ez kezkatu orain jasotzen ez baduzue, bideoa berrez ere ikusteko aukera izango duzue, baina, hala ere, Classroomean jarreko dizkizuet hauek guztiak eta ariketak ere nahi baduzue zeuok zuen etxean landu ahal izateko. Ikusten duzuen moduan, batetik sarreraren teknika ikuspenik historikotik landu du, tesia da urte batzuetan ondo ibili da, baina berriro ikustea galtzen ari da, hemen 3 ideia sartzen ditu, arrazoietan 3 ideia sartzen ditu, ondorioetan beste 3 ideia, irtenbideetan 3 ideia, eta amaieran gaia eta norbera, horrela jokatzen du, bere buruarekin sartzen da, eta ondorio bat ematen du, seguru eusten diola, Hau nola egiten du? Begira. Hemen ikusten duzue, testua bera, baina testuari koloreak atera dizkiogu. Berdeak, esan dezagun, paragrafo bakoitzaren aurkezpenak direla. Hau da, geuk eskema bat idatziko bagenu, jarriko genukena. Zergatiak, ondorioak eta konponbidea. Hemen, hitza bera erabili du, arrazoiak erabili du. Ez dago zertan horrela idatzi. Egia da horrela idazteak oso nabarmen uzten duela. Agian nabarmen egi eta batez ere pobre egi. Eta hartu kontuan, idazlanetan aberastasuna ere lantzekoa dela. Eta zaintzekoa dela. Ondorioak ere gauza bera. Eta konponbideetan, esan beharren, hauek diren nire ustez konponbideak egiten du. Zer egin egoera horren aurrean. 3 horiek planteatzen ditu. Gero bakoitzearen barruan, ideiak, 1, 2, 3, ikusten duzue, lokailuen bitartez, adierazten dituela, edo testu antolatzaileen bitartez. Lehenengo eta behin, horrez gain, herrietako aretoak ez dakiz zer. Edo hemen, arazo bat dago horren ondorioz, eta hemen beste ondorio bat. Edo hemen, bestalde eta horrez gain. Esan dezagun, nahikoa kohesio txukuna eman diola testuari, nahiko egitura txukuna eman diela paragrafo hauei.
ikusten dugunez oso garbi ikusten da, bai? Ez da idazlan bat esan dezagun brillantea, ez da idazlan bat hartu eta eredutzat hartuko genukena honentzat, baina betetzen du eskatzen dioguna, bai? Hitz egiten du gai horren inguruan, iritzia egia esan askorik ez da bustitzen, hau da, zinema ez da bilela bere egurenik onenetan oso iritzi potentea ez da, esan dezake zenbaiten errua dela, edo auskalo, iritzi nabarmenago bat eman dezake. Baina, bueno, helburua betetzen du, egitura txukuna da, eta askorik ez du pentsatu behar izan, ze egitura oso garbi zeukan, bai? Beraz, esan dezagun, zinema gaur testu hau nahiko txukuna dela. Bigarrena, eskuko telefonoaren idazlana. Bai? Eskuko telefonoaren idazlanak alde onak, alde txarrak egitura erabiltzen du. Alde onak, alde txarrak egitura zer da? Konparazio kontraste bat, bai? Bata eta bestea konparatzen ditu. Onak txarrak izan daitezke, lehen orain izan daiteke guk eta haiek, izan daiteke hemengoak eta hangoak, gazteak eta zarrak, nahi dugun moduan, bai? Kasu honetan alde onak eta alde txarrak moduko gauza bat egiten du, bale? Non egiten du hori? 2 paragrafo hauetan, bai? Bi aldeak nabarmen uzten ditu, bai? Alde batetik gauzak asko errazten ditu esaten du, eta bestetik alde txarrak aipatzen ditu. Gauza onak eta gauza txarrak erabili balu, lehen esan duguna, ondo, bale, baina pobretxo geldituko litzaioke, bai? Kontua da irakurriari zalantzarik ez izateko moduan utzi bertzaiola, baina nabarmen igi ere ez. Testu antolatzaileak erabili behar direla. Eta hemen apunte bat, aholku bat. Oso zabaldua dago lehenik, bigarrenik, hirugarrenik motako testu antolatzaileak erabiltzea. Kontuz, kasu honetan ez legoke ondo, bai? Ze lehenik, bigarrenik horrek enumerazio bat egiten du. 1, 2, 3, 4 nahi duzuena. Baina ez da alde batetik eta bestetik, ez da alde onak eta alde txarrak, bai? Beraz, kontuz lehenik, bigarrenik eta antzekoekin, bale? Ez diot alperrik hau, badakit eta zertan ari naizen. Ikusten duzu hemen egitura nolakoa den, bai? Sarrera bat egiten du, tesia, guztion bizitzan ezinbesteko elementua bihurtu da eskuko telefonoa, hemen ikuspegi historiko bat ematen du, nondik hasi zen, hortarako badaude teknikak, bai? Eta gero hemen hasten da datu orokor batzuk egiten. Deskribapen bat egiten du, prezioa, ordainketa sistemak, ez dakiz zer, eta gero idatzizko mezuen inguruan. Alde onak aipatzen ditu, eta gero alde txarrak. Eta amaieran berriz ere gaia eta norbera aipatzen du, eta erabili, baina kontuz. Hemen ere ikusten duzuen bezala asko busti ez da egin. Begiratu dezagun koloretan idazlana. Lehenengo paragrafoan egiten duena da ikuspegi historikoa, baina egiten du orain eta lehen. Orain eta lehen nik idatzitakoak dira. Oraingoan eskuko telefonoak erosoak dira, ez dakiz zer. Baina hasiera batean ez ziren horrelakoak. Orainaldia, lehenaldia ditzak erabilita, hor garbi uzten du, egitura bat eman diola. Hemen kontatzen ditu hainbat gauza. Badago esaldi bat, azkenekoa, fijatzen bazarete, ez daukana logika handirik, kontestu horretan. Ari da hitz egiten, nola erosi telefonoak, zer hartu behar dugun kontutan telefonoa erosterakoan, eta gero horrez gain oso garrantzitsua da ordainketa sistema ondo aukeratzea ere. Ez da garbi gelditzen, telefonoa erosterakoan erabiltzen duen ordainketa sistema, edo telefonoak berak daukana, ez dago bat ere garbi. Paragrafoan, hasten denean gauza honei buruz hitz egiten, ez du esaten gauza onak ditu eskuko telefonoak. Esaten du gauzak asko errazten ditu. Hau da, zerbait positiboa, erraza edo erabiltzen du kasu horretan. Hemen enumerazio bat egiten du, 1, 2, 3. Nola egiten du hori? Hemen bestalde erabilita, joan zaitau. Bestalde erabilita eta bestetik beste gauza on bat aipatuta. Bai? Txarrak gauza bera egiten du. Hemen, 3 egiten ditu, 3ko enumerazio bat egiten du, kasu honetan ez du testu antolatzaileik erabiltzen. Ez da beharrezkoa. Pasaden saioan aipatzen nizuen testu antolatzaileak erabiltzea ez dela inondik inora beharrezkoa. Ez dugu zertan testu antolatzailerik erabili, baldin eta argi uzten baldin badugu egitura zein den. Bai? Beti lokailuz edo testu antolatzailez jostea, askotan gehiegizkoa da, eta horrek ere, akatsek egiteko arriskua edakar dezake, edo bueno. Bai? Ikusten duzu beraz, bere koherentzia akats eta guzti, testu nahiko txukuna egin duela. Bale? Kontua da, zer ez da egin behar alakoetan, bai? Iritzi artikuluetan, bat,
eskatutakoari erantzunez. Hau da, eskatzen baldin badigute eskuko telefonoari buruz iritzi artikulu bat emateko, bai? Eta eskuko telefonoaren arriskuez ohartarazteko, arriskuen berri, hoien inguruan ohartarazpenak egin behar ditugu eta iritzi artikulu bat egin behar dugu. Gutuna eskatze baldin badigute, gauza bera, baina gutunean egin beharko dugu, bai? Kontuan izan, batzutan trampa txikiak badaudela. Irakaslea kontatuko zizuen, baina esaten baldin badigute, zuzendariari gutuna idatzi behar diogula, zuzendariari gutuna ez da gutun bat, iritzi artikulu bat da, bai? Gutun bat bidali behar baduzuek publikatzeko egunkari batean hori iritzi artikulu bat da. Baina gutuna bidali behar badiozue egunkari bateko zuzendariari hori gutun bat da, bai? Trampatxoak daude eta horretaz irakasleari zehatzago galdetu hemen asko luzatuko ginateke eta, bai? Baina esandakoa, eskatutakoari erantzun egin behar zaio, bestela ez da zuzena. Bestetik, iritzirik ez ematea. Iritzirik ez badugu ematen iritzi artikulu batean, azalpen bat ematen ari gara, beraz ez da iritzi testua, azalpen testua da, bai? Beste alde batetik iritzi gehiegi ematea, bai? Farrasta bat botatzea, paragrafo bat koitzan ideia bat eta bestea eta diskriminaziorik ez egotea. Ez badago diskriminaziorik, hartzaileak ez daki zein den zuen iritzi nagusia eta zein helbururekin idatzi duzuen testua. Beraz, arazoak egon daitezke. Edo are, iritzi kontrajarriak ematea, orain gauza bat esan eta hurrengoan beste bat esatea. Adios. Hartzailea hor ere galdu zaigu. Orduan, hoiek guztiak, eta noski, eta hemen azpimarratu duguna, batez ere, egitura argirik ez izatea. Ideia berari bueltaka aritzea, bai? Hau da, ez edukitzea garapen bat testuak, hau da ez izatea zergatia ondorio konponbidea, edo alde honak alde txarrak, edo konparaziorik, edo horrelakorik, bai? Ideia bat eta buelta, alegia, hasi idazten eskemarik gabe, bai? Benga, burura etortzen zaizkidan gauzak bata bestearen atzetik eman. Hori, batzutan ondo atera daiteke, gehienetan ez da ondo ateratzen, bai? Hemen daukagu Classroomen topatuko dugun hirugarren idazlana eta ondoriozatuko duzuenez idazlan txarra, bai? Zuetako baten bati hau iruditu zaio idazlanik garbiena, bai? Bueno, nire iritzia emango dizuet eta zergatik uste dudan idazlau nau ez dagoela ondo. Begira dezaiogun ez idazlan honen eskemari, bai? Galdera da, nola biziko gara 50 urte barru, bai? Lehenengo paragrafoan, garai batean Aitona goldearekin eta idiarekin ibiltzen zela kontatzen du. Garai bateko kontuak eta 20. mendearen erdialdera arte horretan ibiltzen zirela. Bigarren paragrafoan kontatzen du, gehiegi gara, jende gehiegi gaudenez munduan, arazoak sortu zaizkigu. Zientzialariek esaten dute, hor arazo dexente sortuko dela. Hirugarrena, ondorioak, hau da, arazo horiek ze ondorio ekarri dute. Ikusten ari gara egitura bat eman diola. Venga, gauza on bat bintzat badu, bai? Lurra deikari zaigula, klima aldaketa datorkigula, temperaturak gora, bai? Eta karo, hirugarrena, egia da, konponbidei buruz hitz egiten du, bai? Esaten du, energia eta baliabideak gutxitu behar ditugula, bai? Eta gero halako batean aipatzen du, funtsezkoa dela, produktibitatea handitzea, bale? Hemen horren inguruan hitz egiten du. Eta azkenengoan, bizimodua mantentzeko, teknologia dun gizarte batean bihurtu behar garela. Horixe dio, hartu ditudan esaldiak hitzez hitz testutik hartutakoak dira. Galdera da, gaiari erantzuten dio. Begiratu duzue zein zen hasieran jarri zioten gaia? Nola biziko gara 50 urte barru? Eta galdetzen diote, gure gizarteak etorkizunen ezagutuko dituen aurrerapen nagusien eta aurre egin beharreko erronken inguruan eztabaida piztea da helburua. Nola biziko gara galdera 50 urte barru, galderari erantzun behar dio. Eta helburua da eztabaida piztea eta hausnarketa eragitea. Ez dio erantzuten. Pentsatzen jartzen baldin bagara, gehiago hitz egiten du teknologiak nola lagunduko liguken eta gaur egungo egoera hobetzeko zer egin beharko genukeen. Baina ez dio galderari erantzuten, hemendik 50 urtera zer egin nola biziko garen, bai? Zer topatuko dugun. Galdera horri ez dio erantzuten. Beraz, testu honek egokitasunik ez du betetzen, bai? Ez zaio eskatutakoari erantzuten. Bestetik, koherentea da testua? Begira. Hartu dezagun 4. paragrafoa. Egoera horri aurre egiteko ezinbestekoa da gizakiok gaur egin behar ditugun bai energia beharrak, bai baliabide beharrak gutxitu behar ditugula. Gutxitzeaz hitz egiten digu. Eta hasten da, lehenengo eta behin, erosketak moteldu beharko genituzke. Hor arte ados.
eta bigarrenean esaten du. Bestetik, teknologiaren aurrerapenak gaur baino gehiago bultzatu beharko litzateke. Nire ustez, gutxituk eta bigarren honek ez daukate lotura handirik, bai? Ze baliabideak gutxitu behar ditugula eta teknologiak bultzatu beharko ditugula esatea, kontraesantzat har daiteke. Ze gertatzen da, gero hasten dela azaltzen. Makinek materialak hobeto aprobetxatzen dituzte eta denbora laburrean gizakiekin alderatuz, teknologien garapenarekin materialak birziklatu egin ahalko ditugu eta hobeto funtzionatuko du. Bale, azalpenak laguntzen digu esaten, ados, bai, gutxitzea zari da, bale? Baina lehen esan duguna, lehen mailako ideia bezala azpimarratu duena izan da teknologiaren aurrerapenak gaur baino gehiago bultzatu beharko liratekela. Eta horrek, ulermenean arazo bat sortzen digu. Ideia berak, horrela idatzi balitu, alegia. Bestetik, gaur zabortegiera botatzen ditugu materialak birziklatu beharko genituzke, eta horretarako makinek materialak hobeto aprobetxatzen dituztenez, teknologiaren aurrerapenak gaur baino gehiago bultzatu beharko lirateke. Askoz argiago gelditzen da, eta kontestu honetan, gutxitzearen kontestuan, askoz nabarmenago gelditzen da. Bai? Beraz, ez da oso koherentea. Idazlan honek, ez luke gaindituko azterketa bat. Naiz eta egitura kohesio aldetik izan dezakeen, eta zuzentasun aldetik, arazo larri egirik ere ez duen, baditu, baina, ikusten duzuenez, ez baita irizpide bakarra hori. Beraz, zer egin behar da eta honekin amaituko dut eta dagoeneko txatean idazten has zaitezketen nik ere galderak ikusi ahal izateko, bai? Bat, hasten garenean idazten ideia jasa bat egin. Bota geure ideiak, bai? Mai gainera, horri baten gainera, zirriborroetan nahi duguna, bale? Tarte horretan, gaiari erantzuten dioten ideiak aukeratu behar ditugu. Bai, hau da, ideia guztiek agian ez digute balio guk esan nahi dugunerako, eta hor tesia erabaki behar da. Honek ematen du denbora asko eskatzen duela. Gauza bat esango dizuet. Ohituta baldin bazaudete eskema bat jarraitzera, bai? Hau dita batean egiten da eta pare bat minutuan egin daiteke gutxi gora berako zerbait. Behin hori egindakoan ildoa erabakitzen da, bai? Ze eskema emango diogun gure testuari, bai? Eta ildo horretatik ideiak, hemen aipatu ditugun ideia horiek eta erabakitako tesiaren arabera eskema batean sartuko ditugu. Behin eskema egiten dugunean, testu antolatzaileak pentsatuko ditugu, alde eta kontra ari baldin bagara, alde batetik eta bestetik izan daiteke, bai? Edo onak eta txarrak nola jarriko ditugun pentsa dezakegu, bai? Enumerazio batean aldi baldin bagara, erabakiko dugu, hau eta bestean nola jarriko dugun, bai? Eta behin hori izan dakoan, hasi idazten, bai? Importantea da gaitik ez ateratzea, beraz, alik eta gutxien improvisatzea komeni zaigu, hau da, behin jarri ditugun ideietatik alik eta gutxien ateratzea. Denok ateratzen gara eta denok sartu behar izaten ditugu momentuan sortutako ideiak edo behin idazten hasitakoan okurritu zaizkigu egin bat gauza. Kontua da, horiek behin eskema egindakoan eta sartzen baldin baditugu, arazo gutxiago izango ditugula horrelako kontuetarako. Ados, horiexek aipatzeko nituenak edo aipatu nahi nizkizuenak. Zuen txanda orain, txatean, ea idazten duzuen eta geuk ikusteko aukera daukagun. Nire saiatuko naiz, txatean sartuta ikusten, ea zuek informaziorik ematen didazuen. Bale, lehenengo komentarioa ikusten ari naiz, Juanek idatzi digu. Argudioak ematerakoan, binetarik, puntuak edo marrarik erabili alda, zerrendetan bezala. Nire burua ikusteko modua egingo dizuet, ze bestela hemen pantailaren parean ez da oso serio gelditzen. Esan nahi duena da, Juanek, ea egin daiteken puntuak jarri, edo marratxoak, edo horrelakoak. Ez da komeni. Testu honetan luzitzea komeni zaigu, idazlan batean, azterketa batean baldin bagaude, komeni zaigu erakustea zein ondo idazten dugun. Egia da, puntuak eta marratxoak idaztea argiagoa dela, hobeto ulertzen laguntzen digula, bale? Baina egia da, baita ere baliabide gutxiago erakusten ari garela,
kasu horretan. Beraz, igual ez zaigula interesatzen gauza errazegi jartzea, eta igual testu antolatzaile batzuk erabilita, aberatsago geldituko litzaigukela eta geratuko zaigula idazlana. Beraz, idazlanetarako ez dizu eta aholkatzen, non eta ez den puntu konkreturen batean zerbait berezia egiteko. Bai? Ez da normalean aholkatzen dugunetako zerbait. Ea beste norbaitek idazten digun, txatean, tartetxo bat utziko diogu, bien bitartean, honi guztiari, begiratu bat emango diot, hemen, ea posible den. Lehen aipatu dizuedana eta naiz aspertuko, eta irakasleak ez gara aspertzen horretaz, jakinko duzue honezkero, importantea da, oso importantea da, irakurtzea eta irakurtzea, bai? Behin idazlan bat egiteko. Hartu kontuan C bat maila oso altua hitz egiten ari garela, bai? Hau da, normalean gizarte batean C bat maila ez duela mundu guztiak erabiltzen, bai? Gehienok B2 mailan ibiltzen garela, bai? Bale, bi galdera ditugu, oso ondo. Batetik, Jon Andoni galdetzen digu, zenbat hildo daukeran? Nahi adina. Hildoak ez dituzte azterketetako aztertzaileek edo ez dituzte erakundeek jartzen, norberak aukeratzen du. Modu askotako hildoak topa daitezke, nik hemen bi aurkeztu dizkitzuet, bai? Zergatia ondorio konponbidea eta konparaziozkoak. Beste modu askotako hildoak izan daitezke eta horietatik lan egin daiteke nahi bezala. Gero, beak galdetzen digu, ea bigarren testuak ez ote duen tonu informalegia erabili. Begira ezagun bigarren testua, bai? Denon artean begiratuko dugu. Kasu honetan, ari gara eskuko telefonoaz. Nik ez nuke esango tonu informalegia erabili duenik, betzait iruditzen, bai? Tonu informalegia erabiltzeak, harridurazko ikurrak erabiltzea esan nahiko luke, bai? Edo hiztegi ez egokiagoa, kasu hauetarako erabiltzea, ez dut uste tonu informalegia erabili duenik. Normalean, tonu neutroa erabilita kasu gehienetarako nahikoa izaten da. Eta honek hala erabili duela iruditzen zait, bai? Egia da, trampatxoak eta horrelako gauzak erabili dituela, baina, nik ez diot horrelakorik ikusten. Hemen kobertura, komatxo artean erabili du, tira, ez da hilarria, bai? Besterik? Baldin baduzue, beste galderarik? Ikusten dut jendea konektatuta egon badagoela, baina hitz egiteko gogo handirik ez diot ikusten jendeari. Testu hau, aipatu duguna, azkenekoa, bai, horrexegatik izango litzateke txarra esan dugunagatik, gaiari erantzuten ez diolako hori du akatsik nagusiena. Hemen aipatu dugun koherentzia akats hori, bai, egia da, lehenengo kolpean nabarmen ematen duela begira eta aldaketa txiki bat eginda segituan olertzen dela. Eta bestetik esango duzuena da. Baina koherentziaren kontu hori ez alda kontu oso ambiguoa, bai? Hau da, neuretzat koherentea dena beste norbaitentzat agian ez da. Bai, egia da, bai? Hori izan daiteke ambiguoa eta hori izan daiteke eztabaidagarria eta hori zigortzea, esate duzu, baina hori ez da hizkuntza kontua, hori pertsonaren inkoherentzia da. Bai, bale, izan daiteke. Zegen da kontua ordea, zuzentzen jartzen garenean idazlan bat, pentsatzen duguna da. Pertsona honek koherentzia hitz egin du, koherentzia orokor bat erabili du, bai, orokorraz hitz egiten ari gara, ez da xehetasunez ari. Beraz, ez pasaigu guri modu koherentean iritsi, pentsatzekoa da hizkuntza gaitasun faltak eragin duela bere koherentzia falta hori. Hau da, ez duela jakin, kasu horretan, koherentziaz adierazten. Eta gaiari erantzuten dio, honegatik zigortzea, ikusten dugu tipo edo tipa honek ondo idatzi duela idazlana. Gaiari erantzun ez diolako idazlan ona egin du, bai, baina nork daki idazlana hau aldez aurretik
prestatuta ez ote duen ekarri eta ona bideratu ote duen, bai? Beraz, gaiari erantzuten ez badio ere ondorio hori etorri daiteke. Hau da, bat, edo ez du ondo ulertu eskatu zaiona, beraz, ulermen arazoak ditu eta hori ere zigortu egin beharko genuke, bai? Eta bigarrenetik, ez du jakin, ez du hizkuntza maila nahikorik, berak pentsatu duen hori adierazteko. Eta ez dakit beste zer gehiago kontatu, ordu erdi badaramat hemen pantailaren aurrean bakarrik hizketan, beraz, ez badut ez duzuen ez beste galderarik egiteko asmorik, edo ala dirudi behintzat. Ematen du Juanek beste galdera bat egiten digula, bai? Juanek galdetzen digu, askotan gertatzen zait ez dakidala nola bukatu artikulua. Bukaerako paragrafo idazteko aholkurik? Bai, bukaerako paragrafo idazteko, sarrerako paragrafo idazteko bezala, badaude hainbat, teknika edo, bai? Pues esaldi nabarmenak botatzea, ikuspegi historikoari buruz aritzea, galdera erretorikoak egitea, zita bat, aipatzea, oraintxe buruzen ez akordatzen guztietaz, apunterik gabe harrapatu nauzue, eta zerrenda bat badago, eta bat teknika badaude amaierako paragrafoa emateko. Amaierako paragrafoan komeni izaten da tesia behintzat edo tesiaren birformulazioa agertzea. Hau da, lehenengo aldiz edo behintzat bigarren aldiz agertu beharko luke ideia nagusiak, bai? Eta ideia nagusi horren laguntzarako, esan duguna galdera retorikoak erabil daitezke, ikuspuntu historikoa erabil daiteke, norbere iritzia eman daiteke, idazlan hauetan ikusi dugun moduan, bai? Norbere gaiei buruz hitz egin daiteke, hau da, niri kontuan egin daiteke, bai? Baliabide asko egon daitezke hor bukatzeko, bai? Baina, bukaerari ere nabarmen eman itxura, bukaera itxura duenarena. Ados? Beste galderarik ezean, neureak mentxe amaituko ditut. Eskerrik asko gurekin konektatu izanagatik, eta hemendik denbora batera, berriz ere izango nauzue, kasu honetan gutunei buruz hitz egiten. Bebiko saioa dutenek, hemendik pare bat astera izango dute euren saioa, eta han informazio dexente ematen saiatuko gara. Eskerrak ematen ari zaizkigu bai, eta hori ere eskertzen da. Eskerrak zuei hemen izateagatik, eta beste bat arte. Ondo segi, aio!